Artea Etnografia Elkarteak urteak daramatza edo besanda dagoeneko hamarkadaren bat Artziniega eta eskualdeko ohiturak eta usadioak ikertzen, berreskuratzen eta herriari erakusten. Zalantzarik gabe, azken urteotan ekintza eta jarduera horien guztien artean arrakastatsu bat eta jendetsuenetako bat udagoien amaieran egiten den txarriboda dugu. Txarribodan, esan beharrik ez dago, txarria da protagonista. Baserri etxeetako aberastazunik handiena eta oraindik badira gurean ohitura horri eusten dioten baserritarrak. Hemen egin duguna izan da txerria hil eta gero zatitzea. Francisco izan da. Comienza a descuartizarle. Txerria hiltzea dela esaten badugu, gero kela eta txerriki guztiak aprobetzatzeko labur geratzen gara. Hori baino askoz gertaera zabalagoa zen eta izaera sozial handikoa. Batekoak gara eta inbarri diko guzone biarrak. Eta zituten izan duzue hau zela egiten zalen, zuen inguruen edo? Nik egin doaz, ointxe behin doaz Aztontan zubien egin doaz, danak. Mortzilek, txorizoak eta ganetikoa gorretetan dena. Eta bardin iten zan edo? Bai, segura ze preguntetan abertzen bat gatza botaten dutzien eta bai, bardin. Odolkiak, ezteetan mazkatzen odola, gantza, arroza eta barazkia. Artziniegan, gainera, txerriaren aprobezamendu hori industria jarduera ere bihurtu zen, eta horren adibide da 20. mendean Abelina Torrek sortutako txerriki eta odoloste fabrika. Artea Elkarteak, baserri munduan eta Artziniegaren historia hurbilan hain garrantzia handia daukan gertaera hura etxe artera ekarri nahi izan zuen duela urte batzuk, txerria hiltzeko prozesua eta osteko lanak erakutsiz. Halaxe gertatu zen aurreko abenduaren 12an, Artziniega museoan. Zelan egon daguna? Jende asko edo? Nahiko ondo, jende asko etorri da, eta, harrigarri izan da kanpoko jendea etorri dela. Bertan, txerriaren hiltza bera izan ezik, hori gaur egun, eta arauek hala aginduta baldintza jakin batzuetan baino ezin delako egin, beste lan eta bitxikeri guztiak erakutsi ziren. Ekitaldia goizean hasi zen museoko sukaldean. Bertan, hainbat produktu egiteko modua ikusi zitekeen, odolosteak, txorizoak eta lan horietan zebiltzanei kaldetzeko aukera zegoen. Bitartean, txerria zatitzari ekin zion Francis Gutierrezek, eta urterolez, labanak maneiatzeaz gainera, zati bakoitza zer den, non dauden solomoak eta pernillak, zatitu aurreko prozesua zelan den, eta abar. Museoko aretoan berriz, benetako txarriboda baten bideoa ikusteko aukera zegoen, duela urte batzuk, Artziniegako baserri batean bertatik bertara grabaturikoa. Publikoak ez zuen utzik egin, eta jende asko hurreratu zen Artziniegatik eta inguruetatik.